Nekane Erauzkin elkarrezketatu dugu, erizaina lanbidez. Kontsulta legea onetsi zen egunaren biharamunean itzegin zigun Ezker Abertzalea taldea kontsulta bideratzeko emandako arrazoiez. Bere sanetan Eusko Jaurlaritzak ez du egitasmo hau amaieraraino eramango. Historikotzat jozan osoko bilkura hori guretzat ezan historikoa, guen dela lau urte egin zena estatuto politiko berrierako ere historikotzat jozan, ez dakigu zenbat joko duten historikotzat. Guk ez gendula galdeketari, ez gendiola mugari jarriko, ez gendiola arazori jarriko egiteko, baino konstituzionala jarriko ziola. Zatik hemen herri honetan dago tope bat, da konstituzioa, eta hortik gora ezin da herriari hitza ezin zaio eman. Lehengon, osoko bilkura segitu bazen duen lau ordutan, ze momentutan esan zuen Ibarretxek zer egin behar duten konstituzionalak debekatzen bado, jakinda debekatuko dutela. Entzun, esan. Etxon izan zingo don, badakigulako bete ingo dola konstituzionalan debekoa. Peno bez dago konstituzionalan o konstituziok, konstituzion topea altxatzeko. Eta beraiek esaten dute, beraiek esaten dute. Juntzan, Madridera Zapaterorena, beak esan zuen, kasio guzik markatu be, akordio baten bila, Zapaterok esan zion ezetz, etorri zan, eta bere proposamena parlamentura. Inungo harremani gabe, inungo negoziaziori gabe, guk esaten dugun bezala kasilla guztik markatuta, gure ustez, hori ez da serioa, eta gaina gure ustez, gatazkak horrek ez do konponduko, eta beak badaki oso ondo, galdeketa horrek ez dola gatazka konponduko, eta gure ustez egin behar dana da justu kontrakoa. Egin behar da, hemengo alderdiekin dano batu, eta danon arteko akordio politikoa, gatazkaren oinarrietara joz. Osa, lurralde artikulazio eta erabakitze eskubidea eta proiektu guztiak aurrera emateko aukera izatea. Aber, goazen denen artean ze adostasun maila lortzen dugun horretan. Eta ez orain galdeketa bat jakinda horrek ez duela gatazka konponduko. Lurralde artikulazioa, epe baten, horrek esai, posible izateko organo bat edo modukoan. Baina beti, jendeak, bai Nafarroko, Gipuzkoako, Karabako eta Bizkaiko, ala nahi baldin mazuten. Orduan, hori baino demokratikoagoa zer dago? Ez? Orduan, bueno, ba, oazen, hoi ateratzea oinarri horiek eta oazen haber posible den horiekin segitzea lanen eta ber akordio bat, ez? Ez hoi itxitzat Ibarretxekin ona, hoi hartu adostasuna ez daukena bea Zapaterona eraman, Zapaterok ez ezte santzion eta jazta, ja gorde do. Orduan, uste dugu hori ez dala zuzena. Bestalde, erakunde honetan egotearen arrazoiez ere hitz egin zigun. Beritzetan, legebiltzarrean ari badira, markoa gainditzen barruti lagundu nahi dutelako da. Legebiltzarrean zatik uste dugu hortik lanen ere egin leikela aldaketarako bidea. Baina guk esaten duguna da marko demokratiko bat behar dela, marko autonomiko honek ez ditulako errespetatzen herri honen eskubideak, eta marko honetatik bakarrik ezin da lan egin. Hau ez da nahikoa, zatik hortik ikusten dugu eta mar urte hauetan ez da lan nahikoa. Orduan guk nahi duguna da hor barrutik lanen ere demostratu hoi. Eta guk askotan gure lan parlamentarion askotan jarri dugu mai gainen dagoen arazo ezatik guri lan harremanetarako euskal esparroa esaten degunen edo ez dakite pentsiok eta igual gauzak errexenak dienak ulertzeko ez esaten dugu gure beti esaten digute baina eskezin dugu edo enpleguaren legea eskezin dugu ateraztun eske markonek ez dugu uste. Osa, ia ez beste politikan, osa, jendi zuzenen dagokion gauzak. Markonek ez horren guk esaten dugu, jo, guazen lan egitea marko honetatik beste marko batera juteko, baina horretarako demostratu behar duzu marko honek ez dola balio. PNV beti katalogatzen dugu egiten denakatik, esaten denakatik baino gehiago, eta guen dela lau urte ikusi genuen zein zen, juntzan Madridera, han atea itxi zizkioten, eta handik etorri zen, eta intzona da, hauteskunde konbokatu autonomikoa jakinda, batasunak etzukela aurkezteik. Etzun hemen egin hemengo alderdik, iningo aleginik, zein dezakegu edo, ez? Hola utzi zen. Orduan, hoi ikusita gainera, ez hoi bakarrik, PNV-ren ibilbide guztie, ze esperantza eduki behar dugu. Azkenik, Nekane Erauzkinen iritziz, datozen hauteskundetan Ezker Abertzaleak ez du parte hartzeko aukerarik izango. Aldiz, PSEek eta EAJak ez dute besterik buruan. Ba, nik oso zai ikusten dut, baina gobernu espainolak ala esan dolako. Esan zuen, hauteskundetan ez gehala, ez da lehen horre gongo, orduan, nola erabaki politikoa da, zuek hartzen du erabaki politikoa bai legalizatzeko edo zein egongo da hauteskundetan edo ez, eta epaileak egiten dute beraien erabaki politikoa aurrera eraman, orduan.
Hortan usiko dugu, handik edo mendik eta gitu duzatu gotera izin, baina eskerrik asko. Vale,